Gabon, ongi etorriak gurean gaur albistegira. Beroz, Argorri eta Itsaskorra gaur Euskal Herrian termometroak 40 gradura iritsi dira gure geografiako puntu ezberdinetan, eta egunak arreta puntu eta izen propio ezberdinak izan ditu. Besteak beste, Garbiñe Aranbururena, LAB sindikatuko idazkari nagusi berriarena, Ainhoa Etxaideren lekuko hartuko duena, eta eguneko beste protagonista nagusienetako bat Kuko Ziganda izan da, izan ere Ultzamarrak gaur aurkeztu baitute Atletiken lehen taldeko entrenatzaile gisa, hauek eta beste hainbat gure lerroburuetan. Iruñeko udal gobernuaren baitan sortu diren desadostasunen harira agerraldia egin du gaur Joseba Ziron alkateak. Bere esanetan aldaketak aurrera segitzeko bide horria planteatu beharko du, eta bertan 5 puntu eta irizpide izango ditu oinarri: kontsentsua, leialtasuna, seriotasuna, akordio programatikoa eta ardura. Gipuzkoan eraikitzen ari diren errauste plantaren kontra protestan segitzen dute hainbat herri mugimenduak. Larunbatean bertan erraustegiaren kontrako eguna izango da Zubietan. Azterketa garaian bete-betean murgilduta, Bilboko erdigunean indautxun ikasleek Azkuna zentroko liburutegi eta ikasketa geletan dagoen leku falta salatu dute. Kiroletan igandean jokatuko da buruz buruko finala Bilboko Bizkaia frontoian. Iker Irribarria Iasko txapelduna eta Oñatz Bengoetxea izango dira nor baino nor. Garbiñe Aranburu izango da LAB-ko 3. idazkari nagusia botoen 81,5% babesarekin. Gaur hasi da sindikatuaren biltzar nagusia LAB 4.0 gure garaia lemaperekin, Gasteizeko Europa jauregian burutzen ariena, bertan 500 biltzarkide bildu dira eta nazioarteko ordezkaritza zabala ere bertan presente da, 34 ordezkarirekin, eta Euskal Herriko beste hainbat eragile eta alderdi egon dira, besteak beste, zerrenda luze baten baitan, ELA, SK Esteilas, N sindikatuei dagokionez, eta Sortu, Ernai, Sare eta Bilguneko feministako kideak. Onats Aranburuk berak kargu aurretik Goierriko hitzari eginiko adierazpenak gogoratu gaur arratsaldeen bertan hartu dela Aranburuk kargua Ainhoa Etxaideren ordez. Eta horrek eskatzen duna da, gaur egungo eredu ekonomiko eta sozial honetan ez da bizigarria, ez da jasangarria, eta guk lehenik eta behin egiten duguna da kapitalismoarekin daukagun talka hori berrezaugarritu nolabait esatearren, ez? Betiko kapital lana eskema klasikoetatik planteatzen duguna da kapital bizitza terminoetan itzin behar dugula. Zergatik esaten duguna hau? Ze honek igual azalpen bat eskatzen dugu. Lehenik eta behin garbi da hona da, sistema kapitalistak langileongandik plusbalia ateratzeko dauken elementuik nagusina edo bitarteko nagusina da lan harremanen prekarizazioa, soldata eta lan baldintzak askartuz. Horren bestez, Ainhoa Etxaideren zikloa amaitu da LAB sindikatuan, baina aurretik delegatuek aho batez onartu dute Etxaidek berak aurkeztutako azken 5 urteetako balantze atzalo artean eta unkituta azaldu da. Etxaide bera 500 sindikatuko 500 kide horien aurrean. Eta ja, bukatzeko, zuek guztioi zorionak, zuzendaritzari benetan gogorra izan da, zaila izan da, baina nik uste dut ekipo bat izan garelako atera garela aurrera. Ez dut izenik eman, edo ez dut guzti honetan izenik bota, baina utziko dizkidazue bi ekartzen. Bata, zuzendaritza honen pasarterik latzena, Igor Urrutikoetxea faltatu zitzaigunean. Zuzendaritza honetan izen propio da ekipo egin degula. Guztion lana bana-banan aitortu beharko banu, hemen hau etxinatekete arratsaldeko 5 arte, ez naiz bana-banan hasiko, baina bai niretzat bereziki garrantzitsua izan delako. Zuek idazkari ondoko bat aukeratu zenuten, ni ondoan lagun bat eduki dut, beraz, eskerrik asko. Horrekin batera, LAB-ek gogoan izan du oraindik ere Helduesoko espetxean preso dagoen Rafa Diez Usabiaga sindikatuko idazkari nagusi izandakoa.
Alor sozioekonomikoarekin jarraituz makrodatuek Nafarroako ekonomiaren hazkundeaz hitz egitera eramaten gaituzte, izan ere urtebetean 3,1 handitu da Nafarroako ekonomia. Horiek horrela urteko lehen hiruhilekoan 0,9 handitu da bere barne produktu gordina, batik bat industriak bultzatuta. De empleo es millones de kilos que recogemos al año, se crean 220 puestos de trabajo. Nafarroan jarraituko dugu, izan ere bertan Iruñeko udaleko alegiazko konfiantza krisia konpontzeko 5 printzipioko bidezko joko araua ezarri behar dela esan die Arantzadi eta Ezkerrari Joseba Ziron alkateak. Geroa bai udal gobernuan zar daitekela iradoki du baita ere alkateak, eta onats gure lankideak prestatutako lana. Gobernua osatzen duten alderdien arteko konfidantza krisia gainditzeko joku arauak proposatu ditu Joseba Ziron, Iruñeko alkateak. Gure artean izan ditzakegu arazoak, nik uste dut arazo horiek mugitzen direla batez ere partiduen mailan, ez kudeaketaren mailan inolaz ere. Arantzadik eta Izquierda Ezkerrak, EH Bildurekin eta Geroa Bairekin batera Iruñeko udal gobernua osatzen duten taldeek gogoeta egiteko eta erabakiak kontsentsuz hartzeko deia egin zieten udal gobernuko beste bikidei maiatzaren 11an. Haien hitzetan begi bistakoa da udal gobernuan konfidantza krisia dagoela. Armando Kuenkak eta Edurne Egino zinegotziek egindako salaketaren harina Joseba Ziron alkateak heldutasunez eta egoerak eskatzen duen mailarekin jokatzeko eta seriotasunez eta zorrotz lan egiteko eskatu die. Hautetsiei honek guztiak erregimenari eta eskuinari soilik egiten diola mesede gogoratu die. Erabaki bat hartzen dugun momentutik, erabaki hori denena da. Eta beti egongo da ados ez egoteko eskubidea, baina beti egon behar da leialtasunarekin eta seriotasunarekin eta erantzukizunarekin baita ere, edozein kasutan ere. Beraz, nik uste dut, arau horiek beti daudela mai gainean, baina orain ikusi duguna da, arau horiek esplizitatu, adierazi egin behar ditugula. Atzo, arratsaldean aldaketaren udal gobernua osatzen duten 14 ordezkarien arteko bilkura egin zuten eta bertan proposatu zituen Zironek joku arau. Atzo behintzat mai gainean hori planteatu zenean etzen kontrako jarrerarik erakutsi. Argi dago talde bakoitzak bere iritziak eta bere eskakizunak dituela eta hoiek ere entzun beharko ditugu. Pio 12 etorbidearen proiektuaren inguruan 4 alderdiak dituzten desadostasunek ageriago utzi dute konfidantza krisia. Baina arazoa aspaldikoa dela uste dute Arantzadik eta Izquierda Ezkerrak. Zironek aldaketa gauzatzen ari denaren seinaletzat hartu du besteak beste etorbidearen proiektua. Behar bada, erritmoekin, ez dakit behar bada, abiadura handiagorekin joan alginen. Edo gauzak beste metodo batekin garatu ahaltziren, baina aldaketa badoa, eta badoa aurrera. Eta froga da azken 2 asteetan bakarrik hartu izan direla 3 erabaki oso sendoak hirirako. Adibidez, lehen Zabalguneko trafikoaren baretze prozesua, bat, bigarrena Pio 12 etorbidearen mugikortasunaren planteamendua eta 3. da Arrosadiaren plana. Atzo adierazi zuenez, Geroa bai udal taldean sartzeko prest dago. Gaiaz galdetuta Zironek argi du Geroa bairen sartzeak ez lukela beste talderen baten irteera ekarriko. Geroa bai ez dator inundik, Geroa bai badago. Gobernu batzordean dago, atzoko 14 artean egindako bileran antxe zegoen, eta Geroa bai izango da konponbidearen osagai bat, arazoaren osagai bat izan den enean, gainerako talde guztiak bezala. Hor dago, eta ziakaso orain aldaketa da, hasiera batetan haiek ez zutela zinegotzitzarik hartu nahi izan, eta orain eskatu dute. Eta hori da, kontsideratu beharko duguna.
Taldeek joku arauak onartu eta krisia 10 bat egunetan konponduko delakoan da Iruñeko alkatea. Behin bide horria zehaztuta, prest agertu da ere, gobernu programa berriro eztabaidatzeko. Hortxe Joseba Zironen hitzak eta Iruñarekin lotuta badugu azken orduko albiste bat, izan ere Espainiako sustapen ministeritzak jakinarazi berri duenez, abiadura handiko trena 2023an helduko da Nafarroako hiriburura. Eta bagatoz Gipuzkoara, izan ere bertan eraikitzen ari diren errauste plantaren kontra protestan segitzen dute hainbat herri mugimenduk. Larun batean bertan erraustegiaren kontrako eguna izango da Zubietan, eta injusto Zubietatik kontatuko dizkigu Irati Elizalde lankideak. Zubietara etorri gara, atzean ikusi dezakezue herria, eta hor albo batean ikusi ezin duzuen arren eta guk ere ez dugu ikusten, baina badakigu horrari direla errauste planta eraikitzen. Bain justu, erraustegi horren aurkako eguna izango dute larun batean Zubietan. Dakizuenez, maiatzaren 10ean hasi zituzten lanak eta orduan iragarri zutenez proiektuaren kontrako herri mugimenduek ez dute urtetako erresistentzia eten. Gaur arratsaldean bertan, larun baterako giroa berotzen hasi dira eta barraskilo operazioa deitu dutena egin dute. Autokarabana Donostiako Dekatloneko aparkalekutik irten da. Larun batean berriz, hitzaldiak egongo dira goizetik Zubietan, Nafarroan zergatik ez duten erraustegirik azalduko du Martin Zelaia sustrai eraikutzako kideak. Bestalde, Baldemin Gomezko erraustegiaren aurka borroka zertan den eta zertan dabiltzan esplikatuko du Javier Navascues Madrilgo erraustegi horren aurkako mugimenduko kide batek. Zubietako proiektuak nekazaritzari eragin diezaioken kalteaz ere hitz egingo du Baserria 21 taldeko ordezkari batek. Gainera, aurjolasak, ekitaldi politiko bat eta bazkari herrikoi bat ere antolatu ditu erraustegiaren aurkako mugimenduak. Gipuzkoa Zutikeko kidek ere Zubietara joateko dei egin dute eta hainbat zutabetan joatekoak dira. Bi ekintza gehitu dituzte beraiek, 12etan jar gaitezen Zutik Gipuzkoa mailan eta ondoren Euskal Herrian ere 100%, kontra iritzi trukea. Eguneko hitzordu handia baina 4etan izango da. Zubietara martxa egingo dute, erraustegiaren kontra ez ezik, alboan egin asmo duten makrokartzelaren aurka. Bilbora etorrita, hiriaren erdigunean bizi diren ikasleak Azkuna zentroko liburutegian edo ikasgeletan dagoen leku falta salatu dute kurtso osoan zehar. Orain, azterketa garaian gabezi are nabarmenago antzematen da, eta horiek horrela protesta ezberdinak antolatu dituzte. Euren artean, alondegiaren aurrean herri liburutegi simbolikoa antolatzea. Partez, Alondegiako liburutegiak ez du espazio nahikorik ikasteko. Gaurkoan, Itziar Ruiz eta Ibon Rezio Indautzuko Gazte Asanbladako kideekin lotu gara arazoa ezagutzeko. Gazte Asanbladak dituen ildoetako bat, edo Indautzun landu nahi ditugun ildoetako bat da espazioarena, ikusten dugulako gazteok espazio falta nabarmena daukagula auzoan, eta aurten berezik indarra jarri dugu ikasteko lekuen problematikan, badelako arazo bat, nahiko nabarmena, ikasteko lekuen falta auzoan. Agian gero eta jende gehiago gara liburutegietan ikasteko beharra daukagunak, baita ere unibertsitateak eta gizarteak bultzatzen duen eredua delako full-time ikaslearen eredua, egun oso eman behar duguna ikasten, eta hori egiteko badaukagu espazio batzuen beharra, gaur egun behar horiek ez ditugunak asetuta. Indautzeko Gazte Asanbladak egoera honen aurrean bi hildo planteatzen ditu. Alde batetik egoera salatu nahi dugu, eta horretarako egin dugu Change.org-en eskaera bat, sinadura bilketa bat, arrakasta handia izan duena, eta gero beste alde batetik egin ditugu esketz bezalako batzuk, egoera salatzen dutenak, orain dela gutxi hemen Alondigan. Eta gero herri liburutegi egin dugu, pare bat bider, lehenengoa oso txikia eta oso simbolikoa, eta gero Laubilleko honetan domeka batean antolatu genuen egun osoan liburutegi bat, benetan azpiegitura egokiarekin, hemen Alondiga kanpoko partean, eta valorazio oso positiboa egin dugu, ze jendea hurbildu zen, jende bat geratu zen gurekin ikasten, eta gaina posik egon ziren. Gai hau azkenean izan da hori, irten zen espazioaren problematikatik eta gulertu gunuen gazteak izan da eta espazioaren falta izan da eta behartzen gaituztenez egun osoko ikasteko eredu horretara, azkenean egunero pairatzen dugun arazo bat izan da, pentsatu genuen problematika nahiko ona izango zela, gazte gehiago gure gana heltzeko edo behintzat jakiteko badaudela modu ezberdinak arazoen aurrean konponbideak bilatzeko. Espazioaren inguruan ikusten dugu, noski baietz,
hemen daukagun Alondiga zentrua printzipioz diru publikoarekin egin dena eta guztion mesederako leku bat dena, Bilboko zati potente bat Gazteo gara, eta Gazteok behartuta baldin badaude etengabe ikastera, ulertzen dugu horietako leku garrantzitsu bat izan barko zela ikasteko tokiena, eta azkenean diru publikoak egin baldin bada, azkenean guztion mesederako izan bar denez, eskatzen dugu esfortzu handiago bat. Iruñeko Nafarroako ospitale egunean elkarretaratze egin dute gaur ospitaleko janari zerbitzua arduratzen diren Mediterranea Catering enpresako langileek. Ekainaren batean publikoa bilakatuko da berriz janari zerbitzua eta langileek kaleratze baldintzak salatu dituzte. UPN-ren gobernuak 2012an privatizatu zuen Nafarroako ospitaleguneko janari zerbitzua. Mediterranean Catering enpresari esleitu zion zerbitzuaren kudeaketa, baino 5 urte eta gero zerbitzua berriz publiko bilakatuko da. Garaian, langileak kaleratu zituzten moduan, orain Mediterranean Catering enpresako langileak ere kaleratuko dituzte. Eta hemen bildu dira gaur, Nafarroako ospitaleguneko atarian, kaleratze baldintzak salatzeko. Zerbitzua privatizatu zuen 2012an, lehiaketara atera eta Mediterranea Catering enpresari esleitu zioten ardura. Orain, 5 urte eta gero, zerbitzua publiko eginen du berriz Nafarroako gobernuak, printzipioz datorren ekainaren batetik aurrera. Polemikoa izan da oso enpresaren ibilbidea, lehen urtean bakarrik 2000 kexa baino gehiago jaso zituen, tartean zerbitzu publikoko langile hoien kexak, eta gaur, Iruñeko Nafarroako ospitalegunean, Mediterranea Catering enpresako langileek elkarretaratzea egin dute. Bertan salatzeko era oso ezegonkorrean kaleratuko dituztela, eta inork ez duela erantzukizunik hartzen. Nafarroako gobernuarekiko gure haserrea adieratzen nahi dugu ez baititu kontuan hartu une honetan sukaldetan ari garen 127 langileok. Erabakiaren berri zuzenean ez ziguten eman, eta egunkarien irakurri behar izan genuen 15 eguneko epean gure lanpostuak jada ez dituela enpresa pribatu batek kudeatuko, eta ondorioz gure lanpostuak galdu egingo dira. Mediterranea de Cateringek ez digu kanporatzea jakinarazi. Enpresak langileak babesgabe uzten ditu, birkontratagarria garela argudiatuz. Enpresak eskaleratzeko erabaki honekin lortzen duena da, uztailaren batetik aurrera langileak lanposturik gabe uztea. Langabezi saria kobratzeko paperik ez dugu izango, eta dagokigun kalte ordaina eskuratzeko ez da ere. Erreinusarrean jarraituz elikadurak gure bizitzetan pisuzko garrantzia duela. Mezu hori zabaldu nahi du Sarai Bularreko minbiziaren Nafarroako elkarteak. Ekainaren 8an Iruñeko Zibikanen egitekoa den jardunaldietan. 20 urte baino gehiago dira Sarai Bularreko minbiziaren Nafarroako elkartea lanean ari dela Bularreko minbizia duten edo izan duten emakumeak laguntzen edota minbiziaren inguruan gizartea sensibilizatzen. Gaur aurkeztu du Iruñean Bularreko minbiziaren inguruko 3. jardunaldia. Elikadurak minbizia saiesteko duen garrantziaz jabetzea dute helburu. 3 nutrizionista ekarri ditugu eta ikertzaile bat, mahai inguru bat izanen da, gonbidatuek euren teoriak aurkeztu ondoren. Gero eta gehiago ari dira frogatzen elikadurak duen garrantziaz. Ekainaren 8an eginen dute jardunaldia Iruñeko Zibikanen goizeko 9:00 ordu batera. Bizizale, begiradan almen berria, daukaguta kolore biziez, jazten ditugu laino guztiak. He tenido la oportunidad de ver la realidad. Nazioarteko berriei tartea eskainiko diegu orain, atzo Aita Santuarekin bildu ostean gaur Donald Trumpek goi topaketa burutu du Europar Batasuneko zein NATO osatzen duten estatuetako buruzaiekin. Bertan, erakunde honen jardun defentsibo eta militarrean diru gehiago inbertitzea eskatu du. Are gehiago, estatu batuetako aliatuek behar beste diru ez dutela ordaintzen adierazi du Trumpek.
Atenasen bestalde Lukas Papademos Greziako lehen ministroia garraiotzen zuen kotxeak estanda bat pairatu du gaur arratsaldean. Papademos zein autoko gidariak zaurituak izan dira eta Greziako polizia gertatutakoa ikertzen ari da. Hortxe gaur arratsaldean Greziako hiriburuan jasotako irudiak azken ordukoak izan ere arratsaldeko 7 aldera suertatu da erasoa eta esan da bezala Greziako polizia gertatutakoa ikertzen ari da eta Lukas Papademos Greziako lehen ministroiak zauriak pairatu ditu. Manchesterrek badu postasunerako motiborik aste hasiera beltzaren ondoren, izan ere, atzo Manchester United taldeak 2-0 irabazi baitzion Ajaxi Europa Ligako finalean, eta hiriko kaleetan milaka zaletu bildu ziren, eta Estokolmon partida jokatu zen gunean, elkartasun keinuak ere ugariak izan ziren. Dagoeneko 8 dira astreneko atentatorekin lotuta dauden atxilotutakoak, eta esan bezala Manchester Unitedek atzo ospakizunerako motiboak eman zizkien Manchesterreko hainbat bizilagunei eta garaipenaren protagonista nagusienetako bat Ander Herrera bilbotarra izan zen. Erdilaria partidako jokalaririk onena bezala izendatu baitzuten eta Herrerak norgehiaukaren amaieran 5 urte atzera Bukaresten Europa Ligako finala galdu zuten, berarekin batera galdu zuten Atletikeko taldekideoiak gogoan izan zituen. Eta talde zurigorria izpide atzo Valverde agurtu ondoren gaur Kuko Zigandari ongi etorria emateko tenorean izan da Ibaiganeko kluba. Ultzamakoa pozik eta harro azaldu da lehen taldeko karguaren ardura hartzeagatik. Expresar en primer lugar el agradecimiento a Josu, a la Junta Directiva, la confianza que ha depositado en mí en cuanto a la posibilidad que me dan, de la posibilidad maravillosa de dirigir el primer equipo. No sé, los que me conocen y ya saben de sobra, la gente que me ha seguido, que me conoce, sabe la ilusión que tengo yo por entrenar, lo que me supone la posibilidad esta de estar en el día a día en el campo, encima en un equipo, en un club como el Atleti, que lo conozco, que lo siento, que prácticamente lo venero y me identifico en el 100% de sus valores, y entonces agradecer esta confianza y esta Hortxe, Ultzamakoa pozik eta harro eskertua Atletikek eman dion aukerarekin eta futbola utzi eta txirrindularitzaren inguruan arituko gara orain, izan ere Italiako Giroan Mikel Landak berriro ere etapa garaipena eskura izan du, baina gaurkoan TJ Van Garderenek aurre hartu dio esprintean, duela 2 egun Vincenzo Nibalik egin bezala, eta berriro ere aho zapore garratzarekin geratu da Murgiako txirrindularia. Hala ere, Mendiko Maioteko lehen postua sendotu du, berriro ere Dolomitetako etapan iesaldian sartu dalako eta honenekin batera ailegatu egin delako arabarra, eta sailkapen nagusiari dagokionez Tom Dumoulin liderrak eraso guztiei eusteaz gain, arerioak estutu egin ditu etaparen amaieran, 3. posturako borrokan Thibaut Pinot frantziarrak nabarmen murriztu ditu Vincenzo Nibali italiarrarekiko zituen aldeak. Orain Siziliarrak 4 segundutako errenta dauka Thibaut Pinorekiko. Esan da bezala, Italiako Giroan berriro ere Mikel Landak etapa garaipena gertu izan du, eta espero da geratzen diren egunetan arabarrak egindako lanaren saria jasotzea, eta ondorioz Euskal Txirrindulariek aurtengo edizioan, mendeurreneko edizioan, 3. garaipen bat eskuratzea, izan ere orain arte euren parte hartzea zoragarria izaten ari da, Gorka Izagirrek eta Omar Fraiek lortutako garaipenekin, Mikel Landak eskuratutako 2. postuerekin, eta bereziki Sky taldeko txirrindulari euskaldunak soinean daraman Mendiko Maiot urdin horrekin. Landak, Italiatik jarraitze ditu Euskal Herriko berriak, baina gertutik jarraitu nahi du larun batean Alabesek 9:30 Bartzelonaren kontra daukan partida hori, Errege Kopako finaleko hitzordu historiko hori, eta gaur goizean hortze sare sozialetan Mikel Landak Sky taldeko autobusetik bidalitako animo mezua, Alabesen bufandarekin hor atonduta,
eta esan da bezala, dagoeneko hasi dira lehen biziko zaleak Madrilerantza abiatzen, prentsa aurreko eskaini dute Mauricio Pellegrinok eta Manu Garziak gaur arratzaldean bertan Vicente Calderonen, eta esan da bezala, bihar milaka zale iritsiko dira Espainiar estatuko hiriburura, eta larun bat goiz eguerdian estanda egingo du, estanda babazorroak izan ere milaka zale espero dira, 20.000 inguru sarrerarekin, hortik aurrera gehiago izango direlakoan gaude, eta esan da bezala, alabezek kopa lehendabiziko irabazteko tenorean ikusi genezake. Hori asteburu hontako hitzordu nagusienetako bat izango da euskal zaletuentzat, baina ez bakarra izan ere, igandean buruzburuko final aliatuko da Bilboko Bizkaia pilotalekuan, bertan Iker Irribarria, Iasko txapelduna, eta Oñatz Bengoetxea izango dira nor baino nor txapelaren bila. Aramarra da favorito, baina Bengoetxea sasoi puntu bikainean iristen da finalera. Ez du lan erraza izango Irribarriak buruzburuko txapela bigarren eskantzi nahi badu. Aramarra irtengo da favorito, baina aurrean sasoi betean dagoen pilotaria izango du. Oñatz Bengoetxea azken 3 final handietarako sailkatu da. Abenduan jokatu eta irabazi zuen lauterdikoa, apirilean binakako finalean izan zen Larunberekin batera, eta orain buruzburuko txapela janzteko aukera izango du. Leitzarra bere kirol ibilbideko momenturik onenetako batean dago. Irribarria zailtasunetan jartzeko baliabideak soberan dituela erakutsi du. Abiadura, trebetasuna, defentsa sendoa eta hanka azkarrak, sasoi betean da Bengoetxea. Finalerako bidean, aparteko sendotasun eta diztira erakutsi ditu Leitzarrak. Final laurdenetan, 13an utzi zuen Aimar Olaizola eta final aurrekoetan astindu ikaragarri eman zion Mikel Urrutikoetxeari 22-8 irabazita. Irribarriak ere sekulako hala erakutsi du aurtengo txapelketan. Berezkoa duen jo ikaragarri horrez gain, tantoak amaitzeko erreztasuna handiagoa erakutsi du. Defentsan ere ikaragarri aritu da eta ia ezaio ahuleziarik nabaritu. Final laurdenetan 6 tanto besterik ez dizkion egin Iñaki Artolak eta final aurreko lehian nagusitasunez gailendu zitzaion Beñat Rezustari 22-17 emaitzarekin. Elkarren arteko norgehiagokei erreparatuz, balantza Irribarriaren alde desorekatzen da. Iazko buruzburuko final aurrekoetan 22-10 irabazi zion Aramarrak Leitzarrari, eta apirilean jokatutako binakako finalean 22-14 gailendu ziren Irribarri eta Rezusta gipuzkoarrak Oñatz eta Larunberen aurka. Oñatz Bengoetxea 3. aldiz sailkatu da buruzburuko finalerako, baina bigarrenez lehiatuko du txapela 2015ean lesio batek finala jokatzea eragotzi baizion. 2008an txapela jantzi zuen Abel Barriola herrikideari irabazita. Iker Irribarriarentzat 20 urterekin bigarren buruzburuko finala izango da. Iazko txapela errepikatzea izango du helburu Aramako pilotari indartsuak, baina ez du lan erraza izango. Azkenen bere jokuen etzako dauntxarrena da, eta nire jokuen behantzako dauntxarrena, Bakite hor aurren artista badala, hor aurren hasi ezkio tontaketitan, nik ez dute aukerik eukiko ezertarako, eta hori saiatu gauko naiz, nire jokuen. Bi estilo eta bi jokatzeko modu ezberdin aurrez aurre izango dira igandean. Ezena basakatuaren kontra, indarra trebetasunaren aurka, gaztea veteranoaren kontra. Final handi bat izateko osagai guztiak ditu igandekoak. Gurean gaur albistea amaitzarakoan Artekale saioa izango duzue ikusgai Jon Ematizabala lankidearekin. Bertan besteak beste kazetaritza, artea eta inprenta uztartuko dituzte, izan ere Artekale saioko reportaietako bat erredakzioa egitasmoari egingo dio La Taller Galeria eta tailerreko kideek abian jarritako proiektua. Teknika grafiko eta imprentaren teknologien bidez aldizkari ilustratuen lehen alea argitaratuko dute ekaina amarieran Mirentxu Purroi kaseteriaren eta Gigi Bandiz ilustratzailearen kolaborazioarekin. Grabatu garaikidearen inguruan aritzen den Bilboko La Taller Galeria eta Tailerrak erredakzioa izeneko egitasmo berria du eskuartean. La Taller gunearen edapena da proiektua, eta teknika grafikoen eta imprentaren teknologien arteko lotura izan nahi du. Hala, kazetaritza, artea eta imprenta batuko ditu erredakzioak. Asmoa batetik da ikastea eginez, praktikarekin ikastea. Bestetik da baita ere, kalea bera eta auzoa bera
pixkatxo bat gehiago zuzentzea imprentarekin zerikusia duten gauzetara. Argitalpena diseinatzeko, 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako aldizkari ilustratuak izan dituzte oinarri. Teknologia eta teknika ezberdinak erabiliko dituzte aldizkaria sortzeko. Batetik estetika, aterako dugun aldizkariaren kutsua, nahi genuke aldizkari lehengo aintzinako aldizkari horiekin zerikusia izatea. Lehendabiziko erreportaia izan badugu, horko kajoi batean txarturik, hor dugu zain. Miren Txupurroi kazetari nafarrak idatzi du. Gure ustez oso erreportai potentea da, hartu denbora idazteko, oso ongi dokumentatua. Iji ari da orain, Iji Bandiz ari da orain ilustrazioa prestatzen. Eta oso itxura polita dute. Iji hemengo Bilboko ilustratzailea da. Musikari dagokionez, asteburu honetan Iruñarrok jaialdia ospatuko dute Nafarroako hiriburuan eta Riot propaganda taldea izango da kartelburua. Infinituarekin galduko nintzateke. Elegiremos volar. La mazorca de Ascorpus, venimos a prenderle fuego a tu cole del Opus. ¡No puedo entender! Nos vamos a forrar un fin de Benidorm, posar la mà i callar, platges de formigó. Vivir así es morir de amor. Cantava Milans del Bosc, l'himne regional provoca llàgrimes, pàgines i pàgines d'un tràgic sainet que esgarra ànimes. Pas de passo doble al camp de futbol, alça la mà dreta l'afició a la curva nord, una discoteca enmig d'un camp d'arròs, boquetes tortes a la terra de les flors, la geperudeta besant la moreneta, vendetta i noves glòries en oferta, allà on el món s'explica en diminutiu, on plora la collita del secà i del regadiu, plou amb burrera, però sempre baixa buit el riu i una bandera talla com arma de doble fil. Vivim la vida de Gaidó, acabareu com el Pelletes al coll del món d'Uber al Penyagolosa i el Benicadell, el poble serà un martell o un pes mort. Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant. Zinema gintzan Nur eta Erenzugaren Templa filma dugu izpide, ekainaren 2an iritsiko da zinema aretoetara. Juanba Berazategi izenak zutendutako lana da hau, Toti Martinez de Lezearen ipuinean oinarritutakoa. Hortxe dituzue Nurren abenturak, ekainaren 2tik aurrera zinemaetan ikusgai egongo dena, eta esan da bezala Juanba Berazategi handiaren lekukotzaren beste kapitulo erraldoietako bat izango da, Toti Martinez de Lezea idazlearen ipuinean oinarrituta. Nur eta Erentzugearen tenplua. Kaixo, Jiao naiz, Erentzugetan gazteena. Pantaila txikian aldiz Game of Thrones seriaren 7. eta azken denboraldia ate joka dugu, eta bertan Euskal Herrian grabatutako irudiak ikusgai izango ditugu. Ikusi dituzue Euskal Kostaldea, San Juan de Gaztelugatze denboraldi berria iragartzeko erabili duten trailerrean, esan da bezala ikusmin handia dago azkeneko denboraldi hau ikusteko, eta ikusmin hori nolabait frogatu ahal izan genuen Euskal Herrian egindako grabaketetan aurkeztutako bolondrez kopuru altuarekin eta serie honek daukan jarraipenarekin.
Egia esan, gaurkoa Bizkaiko edo Gipuzkoako kostan egoteko moduko egun ederra izan da. San Juan de Gaztelugatzen edo Zumaiako Flitxean gaur egin duen beroari aurre egiteko aukera bikaina baitzegoen. Aldiz hirietan beroa ez dain eramangarria izan, horren lekuko izan gara hemen Hamaika Telebistako erredakzioan, eta atzo iragarri bezala termometroek 30 graduak gainditu dituzte gaur Euskal Herriko hiriburu guztietan eta iragarpenak diotenez bihar ere bero boladarekin jarraituko dugu. Gaur, atzo bezala, beroa eta eguzkia izan ditugu protagonista Euskal Herrian. Haizeak hego ekialdetik jo du eta horrek termometroen gorakada erraztu du. Gaur, lurralde osoan 30 graduak gainditu dira. Iruñean izan dugu temperaturarik altuena 34 gradu, Bilbon eta Gasteizen 33 gradura iritsi da termometroa. Donostian 2 gradu gutxiago izan ditugu, 31. Maulen antzera eta Baixuenak Baionan eta Donibane Garazin erregistratu dira. Bihar ere temperatura altuekin jarraituko dugu, baina arratsalde gau partean ezegonkortasuna handitu egingo da. Kostaldean termometroak ez dira aurreko egunean bezain beste igoko, baina gainerako tokietan altuenak antzekoak izango dira, 30 gradutik gorakoak gehienak. Sare sozialetan ere eragina izan du gaurko bero sargoriak, Bilbon termometroek 40 gradu markatu dituzte, adibidez Indautxu plazan, eta hala adierazi dizuegu gure Twitterreko kontuan, hortxe Indautxuko plazan 40 gradu markatzen zituen termometroa arratsaldeko 3:30 aldera. Honek gure jarraitzaileen artean berehalako erantzuna piztu du, izan ere aipatu moduan gaur hirigunetan bero sargoriari aurre egitea ez da erreza izan, eta hortxe Jonek adibidez jarri diguna, hau ez da normala, atera diztezue hemendik arren, hau da, beroaren kontrako mezu garbia luzatu digu Jonek Twitter bidez, eta nola ez, eskertuko genizueke urrengo egunetan, urrengo orduetan gurekin interaktuatzea, bai eguraldiari lotutako berriekin, zein sare sozialetan elkarbanatzen ditugun beste hainbat kontuetekin, gogoratu Facebooken eta sare sozialetan, eta Facebook eta Twitter sare sozialetan jarraitu gaitzakezuela. Eta gure partetik besterik ez, asteburura begira jarriko gara, gau ederra igarotzea eta disfrutatzea opa dizuegu, eta gogoratu bihar eta igandea bitartean saio bereziak izango ditugula kopako finala eta bibildiarekin. Gaurko besterik ez, baina agurtzeko Berritzarrak taldearen azkeneko singela erabiliko dugu, belaunaldi bat izenekoa, Wipers taldearen kantaren moldaketa bat suposatzen duena. Gure partetik besterik ez, gabon pasa eta urren arte.